Dejamos atrás las jornadas de Ondarroa y Hondarribia, donde Donostia Arraun Lagunak ha conseguido otro doblete y se mantiene en lo más alto de la clasificación de la Euskotren-Liga. Beste behin ere bai, asteburarekin oso konten egindako lan guztiataz. Atzo egia estropada borobili bat atzatzaigula, segundo askorekin hartu genula abantaia. Eta gaur hori irteera zaila zegoen aizarekin, baina lortu dugu denek batera ateratzea eta gero sentsazio honekin, joan dena etxera. Nerea Pérez de Tolosaldea se mantiene como la mejor patrona de Gertura Ikuntzak y aventaja ya en 10 puntos a la segunda clasificada. Atzo bigarren postu bat lortu genuen, guztua indako estropakin, gaur berriz zazpigarren gatu geha, eta azkenen sentsazio oso desberdinak atzo eta gaurrez. Gaur haizea asko itezun da ez dugu aurkitu gure arraunpada. En la competición masculina, Orio Orialki sigue vestido de rojo tras hacerse también con ambas banderas. Beste asteburu borobil bat, bai sentsazio aldetik, astiare oso ona junda, jendia oso motibatuta eta nik uste beste aurrera pauso bat indeula, eta nik uste asteburuan erakutsi deula. Hori izaten da garrantzitsua, astean eukitako sentsazioak asteburuan eukitzea, eta nik uste bai atzo eta bai gaur txanda gondo menderatu ditugula, eta aurreko tandakoekin borrokan ibili gara, eta nik uste primerako lan egin duela ekipoak eta jarraitzeko gogoekin. El maillot gris de mejor patrón CaixaBank sigue en manos de Joseba Munarriz, patrón de Oso Hondarribia, que tiene 8 puntos de ventaja sobre su perseguidor. Asteburu polita, atzo bosgarren gaur bigarren, egia esan da, igual beti nahi dezu irabazitzen, Hondarribikoa izan da, eta dakagun trenioekin, eta posik horri bilegera pelean, banderan jokun, Kriston estropa egin dugu gaur, atzo ere bai, eta asteburu borobila bukatu dugu asteburu hau.